Zein izan zen, 1987an Abesbatzaren sorrera eragin zuen herri deialdiaren arrazoi nagusia? Bai, ez dakit, bazegoen orduan kantatzeko ilusioa ateratzeko, ez? Bazen, herriko jaietan adibidez, bazen aurorak eta, ez dakit, bazegoen ilusioa jendean, ez? Jendean artean. Eta gainera, sortu zen momentu horretan musika banda. Eta, noski, bazegoen jendea esaten, eta koroa zergatik ez? Orduan, hasi zen ideia zabaltzen, ez? Eta adibidez zabaltzeko bazen talde bat, ezkontza talde bat, Kaminorekin juntatzen den talde bat, eta hor bikote pilo zeuden, eta elkartzen ziren pixka bat komentatzeko gauzak eta hori, eta hor leku aproposa zen zabaltzeko ideia, ez? Eta erabaki zuten, kartel bat jarriko dugu eta konbokatuko dugu jendea, eta orduan bilera bat jarri zuten, egun bat, bilera bat egiteko, eta aurkeztu zen jende pilo, 50 pertsona edo, eta orduan, exito bat izan zen, eta ole, pixka bat izan zen, adibidez, Apesa Martin, Jose, Apesa ere, eta bazen jende pilo, ez? Eta pixka bat liderra izan zen Jose Germán. Bai, herriko famatu bat. Nora eragin zuen Jose Germán Antonek Abesbatza talde polifoniko gisa sendotzea? Bai, nik uste pazientzia askorekin. Hola, lortu zuen, jendea afizionatua zen, musika ezagutzarik ez zituzten, eta teknikari buruz, eta hizkuntza musikala zen ezagutzen, jendean artean. Orduan, lehenengo abestiak sinpleak ziren, 2 ahotsetan eginak, oraindik dira jendeak La Morika eta Aldapeko, hori ziren lehenengo abestiak, eta hori 2 ahotsetan izan ziren. Eta gero, pizkanaka, abeslariak ere ohitura hartu behar zuten 2 ahots baino gehiago kantatzen batera, ez? Eta entzuten, orduan, pizkanaka, hasi ziren, 3 ahotsetan, 4 ahotsetan, eta, hori lortzeko Jose Germanek egiten zituen grabaketak, kasetan, orduan kasetak ziren, eta egiten ziren grabaketak, orain bezala, baina orduan kasetan zabatzeko eta jendeak ikasteko etxean, eta hola, denboraren poderioz, teknika hasi zen hobetzen ere, igual egiten fuertek, matizeak eta hola, eta, bueno, hola, pizkanaka, ez dakit. Ez da, sobremesan kantatzeko bezala, ez? Hori erreza da, baina gero zaitasuna du, orduan. Zergatik aukeratu zen hasieran Elkar izena eta zer esan nahi zuen Abesbatzako kidentza? Bai, ez dakit, izena proposa zen, delako elkartasuna, ez? Bazen beste aitzaki bat, kantatzea zen beste aitzaki bat elkartzeko lagunak, lagunak ziren, ez zen profesionala baizik eta lagunak elkartu behar dugu ere, kantatzeko eta hori beste aukera oso ona eta gustokoa. Eta Elkar, euskera ez izan zen, keinu bat egiten euskera, ez? Gustokoa zela. Zein faktorek bultzatu zuten Abesbatza 2008an elkarte independiente bihurtzera?
No ez naukar. Banda berak Bai, bai. utzi zuen ez, aukera esateko berak bere aldetik jo nahi zuen, eta orduan elkar bera esan zuen, elkarte bat bezala antolatuko gara, eta gu hori banatzeakin, banda banatzeakin esan zuten, gu segitu nahi dugu, ez? Segitu nahi dugu abesten, orduan egiten dugu hau. Claro, lehen zen agrupazio bat, lehen zen agrupazio bat, bai koro, bai abespatza, bai banda, bai akordioak, bai bazen... Eta asoziazioan legeak bultzatu zuen hori, ez? Gitarrak, bai, hori. Orduan gero ja, pues... Bai, eta asoziazioan legeak gero ja, antolatzeko eta udaletxean edo Nafar gobernuan edo zen gauzutako eskatzen zuten hori. Bai, orduan Pello Ugartek, orduan idazkaria zen, Pello Ugartek eta berak egin zuen papeleo guztiak eta hori ateratzeko nifa, detzen da, bai. Elkartea bera. Bai. Nola evoluzionatu du abesbatzak hasierako sorreratik gaur egunera arte? Bueno, uste dut, poliki hoberagoaz. Hasieran oso ezagupena gutxiak egin duten musikari buruz, batez ere solfeoari buruz, eta bar. Gero, pixka bat jende gehiago pixka bat ikasi du, eta horrekin batera zuzendariek lortu dute hobeki egiten, eta, horri esker, hoberagoaz. Horain, konposizioa eta zuzendaritza atalera. Zein da gaur egun abesbantzako kideen profil tipikoa adin, genero eta musika formakuntza aldetik? Bueno, alde batetik, emakumeak gehienezkoak dira. Ja, gutxienez, bieren izango dira. Eta gero musika ezagupenak aldetik, solfeoa, behar bada, eren batek bakarrik badaki solfeo irakurtzen. Bai, gutxi. Orduan, horrelakoa da egoera. Zer papel jokatu dute abesbatzaren garapen artistikoan zuzendaritza hartu duen 9 pertsonek? Uste dut bakoitzak aurreko lanean oinarritu dela, eta orduan, gero eta hobeki ibili gara. Hasieran, naiz eta zuzendaria oso nahi izan, guk ez genekien abesten lau abotzaz, eta orduan, zuzendari bakoitzak oinarritu da aurreko lanean. Eta orduan, horrela orain ja, lau abotzak eta hori egin dezakegu. Nola eragin zuen Kristina Sevillanok Nerea Aldunate 2015an hil ondoren? Bai. Kristina Sevillano ere oso gaztea zen, eta ez zuen eskarmentu handia abesbatzak zuzentzen. Orduan gurekin ere bera garatu da bere gaitasuna hori egiteko. Eta oso ezagupena musikala handiak izateatik, lortu zuen gurekin lortu duena. Bai, berak zuzentzen du musika ahots eskola bat, eta noski hori ikasten da, eta berak irakasle da, hori buruz oso ongi datorkigu, ze jende asko dago apuntatua, eta ikasten, bere eskola ikasten. Zenbat kideek osatzen dute gaur egun abesbatza eta nola banatzen dira ahots ezberdinetan sopranoak, altoak, tenoreak, basuak? Bai, datuak hemen. Bai, datuak dauzkazu. Orain, beti norbait, movimendu asko dago, baina orokorrak gutxi gora bera 53 edo... 53 edo horrelako zerbait. 40 bat lagun. Bai, 40 bat lagun. Finkoak, normalan jende etortzen da eta alde egiten du bere necesitades arabera, bere beharren arabera. Orduan, azkenean orain 42, 43 gara nahiko finkoak, eta gehienak emakumeak.
eta batez ere kontraltoak dira... Ez, 14, gutxi gora bera sopranoak bezala orain. Sopranoak bezala orain. Orain bai, nahiko konpensatua dago. Bueno, pues haiek emakumeak nahiko kopuru handia dira. Bai. Gero tenoreak eta basuak gutxiagoa. Zazpi eta zazpi, gutxi gora bera, 14 soprano, 14 alto, 7 tenore, 7 basu. Baina, hiru neska, 3 emakume daude tenoren artean. Hori importantea da. Hori garrantzitsua da guretzat, eta bai, emakume ez. zongi dago, eta jori. Gutxi dauzkagu, tenor gutxi daude, orduan, emakumeek... Eta haiek bere hautzagatik nahiago zuten, bueno, jaitzi. Bai, egiten duten. Nola hautatzen eta prestatzen dira abesbatzako kide berriak? Bueno, normalean hori Kristinak egiten du, zuzendariak egiten du froga simple bat, behintzat jakiteko ze ahots mota du eta non klasifikatu eta abesbatzaren artean. Eta gero, prestakuntza, normalean artxiberoak ematen dio karpeta bat, momentuz ikusten ari garen musika partiturekin, eta gero biratzen dizkegu ere soinuak, grabaketak ikasteko entzuten ere. Ahotsen grabaketak. Denbora pasahala hori ere aldatu da. Hasieran nik prestatzen dituen partitura guztiak, eta orain ja ez dut, ja ez ere egiten dena telefonaren bidez egiten da. Bai, PDF-rekin edo imprimitzen duzu ebaletxean. Baina, bueno. Orain, helburuak eta funtzionamendua, atala. Zein dira abesbatzaren helburu artistiko eta sozial nagusiak? Ez dakit. Bueno, helburu artistiko argi dago. Gero eta hobeki abestea da gure helburua. Eta gero eta soziala, bueno, pues ongi konpontzen gara eta oraindik ez dugu problemarik. Oso ongi konpontzen gara guztien artean eta animatu eta bar. Orduan, bueno, hori gure helburu soziala hori izango zen. Guztion artean, pues, talde bat egitea eta oso ongi gure harremanak oso onak izatea. Laguna elkarte bat bezala, ez? Funtzionatzen dugu eta erresago egiten dira entsaioak eta guztia. Izena bezala. Izena bezala, izena berak elkar esaten duen bezala, ez? Dena oso erresago egiten da. Eta artistikoari buruz, ekitaldi bereziak egitea, gustatzen zaigu. Eta hori repertorio berria, hori da gure. Nola antolatzen da, barnean abesbatza erabakien hartze eta jardueren plangintza egiteko? Junta bat dago, justo gu eta beste pertsona bat, Juana, 5 pertsona gaude juntan osatzen. Eta guk eta zuzendariarekin batera, pues, bueno, egiten ditugu plana edo aurkeratzen ditugu kantak. Eta gero asamblea ere egiten da. Aukeratzen ditu zuzendariak, esaten ditu edo jartzen ditu juntan ateratzen ditu, eta gero ja asamblean esaten ditugu denak, eta onartzen dira Kristina berak, ez? Azkeneko hitza berak dauka. Ze abestia. Berak badakielako zer egin dezakegun eta zer ez. Eta gero juntan onartzen ditu, eta gero asamblean hitz egiten dugu, eta esaten ditugu denak. Normalen, ez? Bai, hola da. Zer mototako errepertorioa lantzen da normalean entzegetan? Zer repertorio? Pues nahiko ezberdina. Denetatik, kanta batzuk euskeraz, beste hizkuntzetan, latinez edo... Japoniarra, ingelesa, frantsesa, denetarik, italiano... Orduan nahiko ezberdinak dira kantak. Eta, klasikoa, religioso, profano, pixka bat denetak. Eta beti ja lau ahotsak eginak. Bai. Naita infantileak ere. Bai, denetarik. Nola finantzatzen da abesbatza bere jardueren eta emanaldien gastuak estaltzeko?
Bai, Udalak gehiena, udalak daukagu hitzarmen bat, udalarekin sinatzen dugu hitzarmen bat, hainbeste urtean hainbeste kontzertu egin, hainbeste saio egin, da hainbeste bat ordaintzen dugu, eta gero ja kuota jartzen ditugunak, taldekoak denak jartzen dugu, eta gero ja Nafar gobernuan, Nafarroko egunean ere berak ematen digun laguntza, eta federaziotik. Gehiena, bai. Zer metodo erabiltzen ditu abesbatzak bere errendimendu musikala ebaluatzeko eta hobetzeko? Bueno, nik ez dut dugunik. Bueno, Batez ere, zuzendariak, Hori da. bere maila oso altua da, eta ondoan berak, batzuetan aukeratzen ditu kanta batzuk, eta gero kentzen ditu. Zergatik, ez garela gai ongi abesteko, eta orduan berak eramaten du hori gure maila gutxi gora bera. Orain, eremu geografiko eta emanaldiak. Nafarroako foru erkidegoko zein herrietan egiten ditu normalean emanaldiak abesbatzak. Bueno, hasierako Berriozarren egiten dugu gehiena. Eta gero, herrietarako ateratzen gara, eta batzuetan ere bilatzen ditugu trukaketak beste abesbatzekin, beste tokietatik, eta horrela egiten dugu utxero bera gure lana. bai, eta herri txikiak, herri handiak, denetarik pixka bat, denetan egiten da. Zein garrantzia du Nafarroaren egunak abesbatzaren urteko programazioan? Han sartuta dugu, orduan kontzertu bat da, guretzat kontzertu bat da, eta ordainduta. Orduan, guretzat, oso ona da. Bai, eta hori aprobetxatzen dugu, egun hori aprobetxatzen dugu talde bezala sozialki gure artean bazkari bat egiteko, eta guretzat oso garrantzitsua da, talde bezala gero eta gehiago finkatzeko, ez? Hori ere. Egun tradizionala. Egun tradizionala da, urtean bukaeran, gure kurtsoa hasten da irailetik ekainera, baina guk urtean bukaeran egiten dugu, hori, aprobetxatzen dugu Nafarroko eguna, bazkari bat egiteko. Ez, normalen, bai. Zein izan dira abesbatzaren esperientzia nabarmenak Nafarroatik kanpo egin dituen emanaldiak? Bai, hori... Emanaldi asko. Bai, asko dira, baina, esaten zuena da, 700 urte hurrena Bilboko herriaren 7. urte hurrena, 4.000 edo 5.000 koraliste izan zirelan. San Mamesen. San Mamesen beran, da... Oso impresionante. Hori izan zela. Fernando kaipetu dugu, beretzat garrantzitsuenetako hori dela. Gu ni askoz beranduago sartu nintzen, abesbatzan, da beretzat hori da, hainbeste koralista ikustea, denapaten, hori esaten zuen. Bera da, lehendakari eta zarrena hemen. Bai, zarrenetako hori da, abesbatzan, da gero badaude beste irteera batzuk, Zaragozara, Bartzelonara, Pillo. Asko, atera dira. Azkenetakoa izan da Tarazonara. Bai, oso polita. Oso polita izan zen, asteburua. Orain hartzen ditugu, hartu nahi ditugu asteburuak, ateratzea, asteburuetan ateratzera, gero ere sozialki gure artean harremanak gero eta gehiago lantzeko. Baina, leku asko, Gasteizen, Burgos, Madrid, Alicante, Barcelona, Zaragoza, Benazque, leku asko, iparralden, Pragan ere. Talde handitxo bat ere Pragara juntzen, Medialuna abesbatzaren laguntzeko, orduan Nerea Aldunate, Medialunan abesbatzan ere zen zuzendaria, eta orduan esatzo jende gehiago nahi dut, eta kanpora ondinara izan zen, ez? Gero behien izan zen. Nora aukeratzen dira bere eskualdetik kanpoko emanaldi eta kultur trukeen helmugak? Barriatu? Nora aukeratzen dira bere eskualdetik kanpoko emanaldi eta kultur trukeen helmugak?
Normalean norbaitek entzun du edo kontaktu hartzen du abesbatxa batekin eta bar, eta orduan, hitz egiten dugu eta azkenean sortzen da edo ez da sortzen kontzerturen bat. Eta. Bai, azkenean sozializatzeko da. Bai. Zer mototako lankidetzak egin ditu abesbatzak beste musika taldeekin? Batez ere bandarekin, Berriozarko bandarekin oso harremana estua dugu eta batzuetan, normalean urtean bietan edo, elkarrekin egiten dugu kontzerturen bat edo, eta behar dugunean, noski bere laguntza eskatzen dugu eta, han egiten dugu. Bai, eta gero dantzariak. Hori, azkeneko kontzertua egin duguna, El Caserio, oso famatu izan dela Berriozarren, izan ditugu dantzariak, hemengo dantzariak, txistulariak, eta, Berriozarko taldei aukera emateko eta beraiekin harreman hori ere izateko. Eta gero eta gehiago lantzeko hori ere harreman hori, beraiekin gero eta gehiago lan egiteko haiekin. Bai, eta gero hemengo gaiteroekin, eta bai. Ezaugarriak eta erronkak, zer bereizten du elkarrekin abesbatza bere eskualdeko antzeko beste abesbatza batzuetatik? Ez dakigu, ez dugu probatu baina. Zaila da, badago ezberdintasun, badira abesbatza jaia profesionalak direnak. Orduan, bere partaideek badakite musika eta, horiek beste mailan daude. Eta gero beste guztion artean, nahiko parekatuak, batzuek pixka bat hobeak, baina horrela, gutxiko da bera, han gaude. Bai, giro ona destakatzeko, ez? Bai, berezia lagun elkarte bat garela. Denak esan lehen hau, Raulek esan duna, ez? Osongi eramaten gara denak, eta hori da, ez? Berezitasun hori aipatzekotan. Zerbait. Bai. Zein dira abesbatzak aurrez aurre dituen epe labur eta luzerako erronka nagusiak? Umen kantak ditugu, Bai. Badugu proiektu bat, umentzako kantak egiteko, eta, Euskeraz. Handago proiektu bat, Zukuak dira, bai. eta oso hurbil, datorren kursoa hasieran prestatu izan behar dugu dena, eta, lan egiten ari gara, urte bat daramagun lan egiten, zen eta umekin ere, antzerki txiki bat egin behar da, eta orduan lan horretan gaude sartuta, eta uste dut lehenengo erronka bat dela. Bai, gero, betiko erronkak dira ziklokora da, egunero egiten duguna. Urtero. Eta urtero, bai. Urtero. Eta herrian kontzertu bat, Aldezarran, eta gero gabonetako kantak, baina, orain badugu ere luzerako... Epe luzean ez, aurten, urren urtean aurtengo ikasturtean hasten garenak, eta ekaien aurkezteko abaren ekitaldi bat, ez? Abari omenaldi. Bertsioak edo. Abaren bertsioa. Hori eta beste hon bateri izanen da, baina, garrantzitsuena hori da, abarena. Hori potente izango da, eta hori ere bandarekin da. Bai. Nola eragin du emakumeen parte hartzeak zuzendarietan eta abesbatzako taldean? Gehienak dira, gehiengoa da emakumeen. Ni emakumeen zara esango nuke, harremana oso erresagoa da. Oso berezia, eta oso erresa egiten dela, eta partekatzea, eta... Bai. Emakume esker mantentzen da, horrela bezala. Azkenen, emakume asko gaude, hori ere bai, eta azkenen, bai juntan, bai taldeetan, eta tenoren artean ere bai. Hori da, eta zuzendariak ere, gehienak, baina azken aldi hontan, denak emakumeak izan, zuzendaritzan emakumeak izan dira. Bai. Zer jarduera berri bultzatzen ari dira gazte gehiago abesbatzara erakartzeko?
Asunto zaila da, Gazteak, nor gara gazteak. Aro, Gu ere gazteak gara. a ber, kontuz, zaten duzuekin. Gu ere gazteak. Gu gaztetxoak, Hori da. Ez. Bai, baina gure abesbatzan jaia guztian bezala, gazteak, gazteek ez dute parte hartzen, zer eta beste helburuak dituzte, edo umeak edo kirola edo tal. Orduan badago adin bat abesbatzetan desagertuta dagoela. Orduan ja, adina hori pasata, hartzen dira sartzen abesbatzetan. Baina adin guztietakoak onartzen ditugu, torri nahi bat dute, libre daude. Bai. Dena den saiatzen da, saiatzen da egiten zerbait berezia, adibidez, Queen versioak egin duen ere, eta zarzuela bat, La Gran Via, zatikatua, eta infantilek egin duguna, eta bertsioak, Mekano, eta bai, beti saiatzen gara zerbait polita edo erakargarria egitea gazteentzako eta... Baina zaila da. Baina bai, asunto zaila da. Zer harreman du abesbatzak administrazioekin eta erakunde ofizialekin Berriozarko udalarekin kasu? Berriozarko udalarekin harreman oso ona, oso erreiz jartzen digu dena egiteko, beregatik hemen gaude, elkarrekin abesbatza dago, berak oso erreiz jartzen ditugula gauzak gauz egiteko, hau berea da. Musika eskola berea da, eta guk esaten dioguna, edo zein gauz antolatzen dugula ere, prest daude laguntzeko, eta oso erreiz jartzen dugu. Beste erakundeak dira federazioa eta Nafar gobernua, eta horiek bere gauzetan. Hemen udalen ere lortu dugu diru laguntza, proiektu bat egiteko, infantileak. Orduan, bai, beti... Gehiena da udaletxeakin. Beri esker, bai. Udalakin, perdon, markatu. Bai. Zer ekimen edo programa bultzatzen ari da abesbatza belaunaldi gazten parte hartzea sustatzeko eta kide berriak erakartzeko? Bueno, bai egitu kanpaina orokorra, ez da... Ez da gazteriai zuzenduta, bereziki beraiei zuzenduta, ez, denei zuzenduta, ez? Bai, denak parte hartzeko, jende guztia parte hartzeko. Facebooken edo kartelak edo zeo zer bai, edo ahoz, normalean, zaitzen gara lortzen jende gehiago. Gazteak baldin badira asko zobe, baina... Nola motibatzen ditu abesbatzak gazteak musikakoarekin eta entzerrekin konprometitzeko? Repiratzen dugu. Bereziki ez dugu, ez ebide, ikusita gazteek ez dutela interes handirik gurekin, guk ere ez dugu bereziki gazten zuzendutako aktibitaterik. Orduan, orokorrak egiten ditugu. Bai, baina etortzen badira ere, saiatzen gara zaintzen. Hori bai, etortzen badira bai, baina guk bereziki ez ditugu... Pelota egiten, venga, bai, gelditu. Gaztetxo bat, bai. Zer rol eta ardura eskaintzen zaizkie gaztei abesbatzaren barne antolakuntzan eta jarduretan? Ez dugu, bueno, ezakit zer esaten duzu gazteak direnak, baina 20 eta 30 urteen artean, normalean ez da inor etortzen. Eta berbada zargoago, pizka zargoago. Baina rolak talde guztiak dituztenak ere, ez da bereziki egiten zu zarelako, gaztea zarelako, edo adina daukazulako, zuk rola hau edo bestea, ez? Aukera juntan egoteko eta gauz guztiak egiteko, besteak bezala, ez? Nek uste dut talde gisa. Zer modutan hartzen dute parte gazteek errepertorioaren hautaketetan eta abesbatzaren artistiko norabidean? Hombre, Kristinak badu bere eskolan baditu ikasle
nahiko ikasle multzu bat, ez? Eta berak, nola, saiatzen dute berarekin eta ikasten dute berarekin, proposatzen dute, ez? Bai, juten dira bere eskolara, bai taldekoak, abesbatzakoak, joaten dire bere eskolara ikastera edo pixka bat ahotsa eta berak ere esaten diote zer den gustoko, ez? Da, gero ja, azkenean Kristina da. Berak esaten duena, bai ez hori antolatzeko edo hori prestatzeko hemen izan litekena. Kontutan hartzen da, bai. Bere iritzia batez ere, bai. Nola eragiten du gazten presentziak eta parte hartzea abesbatzaren dinamikan eta ikuspuntu berritzaileen sorreran? Bueno, aurrean esan dugu, ez dugula gaztetik orduan eraginik ez. Bueno, Kristina gaztena da, agian, eh? Bueno, bai. Berak horregatik. Bai, baina, uste dut beste modu batean partaide gazteek egiten dutena, ez dago. Joko virtualak ingurune digitaletan garatzen diren bideo-jokoak dira, non jokalariek personaiekin, objektuekin eta ingurune virtualekin elkarrera egiten duten. Bertzea bertze, rol-jokoak, simulagailuak eta shooterrak izan daitezke. Erabiltzaileek goraberen bidez elkarrera egiten dute. Gorabera horiek mugi daitezke testu edo ahots chat bidez komunikatu eta ingurune virtualaren barruan ekintzak egin. Ekonomia virtualak erabiltzaileei ondasun eta zerbitzu digitalak erosteko eta saltzeko aukera ematen die. Mundu virtual batzutan txanpon virtualak edo kriptomonetak erabiltzen dira transakzio horietarako. Onurek barne hartzen dituzte entretenimentua trebetasuna garatzea, ala nola arazoak ebaztea eta sormena, taldean lan egiteko eta gizartaratzeko aukerak eta esperientzia bakar eta hezitzaileetarako sarbidea. Arriskuen artean daude lineako jazarpena, bideo-jokoekiko mendekotasuna, segurtasun eta pribatutasun arazoak eta eduki desegokien eraginpean egotea. Ekonomia virtualarekin eta monetarizazioarekin lotutako erronkak ere sor daitezke. Jolas eta mundu virtualek eragina izan dute herri kulturan, komunitate, joera eta ekitaldi globalak sortuz. Personek sozializatzeko eta komunikatzeko duten moduan ere eragin dute. Gizartaratzeko aukera eta erronka berriak sortuz. Mundu virtualak ingurune digital tridimensionalak dira, non personek goraberen bidez elkar eragin dezaketen, mundu horiek iraunkorrak izaten dira, eta erabiltzaileei esploratzeko, sortzeko eta sozializatzeko aukera ematen diete. Jolas virtualek helburu espezifikoak, arauak eta amaiera izan ohi dituzte, mundu virtualak berriz irekiagoak dira, eta erabiltzaileei beren esperientziak eta jarduerak aurrez zehaztutako helbururi gabe sortzeko aukera ematen diete. Mundu virtual herrikoien adibideak Second Life, Roblox eta Minecraft dira. Plataforma hoiei esker erabiltzaileek ingurunea eraiki eta personalizatu dezakete, baita bertze erabiltzaile batzuekin elkar eragin ere. Mundu virtualetan erabiltzaileek egiturak eraiki ditzakete, jolasa jolastu, ekitaldietara joan, sozializatu, hezkuntza jardueretan parte hartu eta hainbat agertoki esploratu. Nola erabiltzen ditu abesbatzak teknologia berriak, entzeguak, eraginkorragoak eta erakargarriagoak egiteko? Kristinak normalean egiten duena da grabatzea. Grabatzen ditu ahotsak eta gero banatzeko WhatsAppen bidez. Hori da. Adimen artifizialarik ez. Baina, nik uste dut berak partiturak eta hartzen ditula, ez? Fernando, lehen hau esan dugu, ez? Hartzen ditula berak web horri on batetik eta gero berak jartzen ditu edo gure ahotsetan eta partitura horiek, eta gero ja grabatzen ditu. Guk ez jakitekin grabatzen ditu ahotsa egiteko belarrira eta hori denak. Bai, eta bera irekita dago, erabiltzeko eta gu ere prest gaude erabiltzeko, gara da, bai. Ze aplikazio edo software erabiltzen dira kideen prestakuntza musikala hobetzeko eta ahotsak trebatzen laguntzeko? Programarik, ez dakit. Grabatzen ditu MP3-en edo zerbaitola, ez? Baina, gutxi gora bera, eta hori ez, software eta hori ez, WhatsApp ez egiten ditu, osea, denei,
talde guztiak WhatsApp, claro, grupo horietan sartuta daude. Baina Eta programa hori, berezirik baina ez. Programa berezirik ez. Nola baliatzen du abesbatzak adimen artifiziala, errepertoria hautatzeko edo musika berriak sortzeko prozesuan? Hori, lehen hau esan Hori. duguna. Ez dugu adimen artifizialarik erabiltzen. Baina Abesbatzak gu bezala, erabiliko dugu. Hori da, eta momentu prest momentu horretan ez. Prest gaude, baina Kristina berak hori egingo du, nek uste ara egiten dula, ez? Hartzen ditu partiturak eta tire arabera ordenagailuz edo aplikazio batekin edo uste dut egiten dula, ez? Bai. Zer plataforma digitala erabiltzen ditu abesbatzak komunikatzeko, informazioa partekatzeko eta kideekin koordinatzeko? Ba hori, WhatsApp. batez ere WhatsAppen bidez, eta gero badugu Facebook ere. Badugu ere web horria, baina nahiko desfasatua gelditu da pixka bat. Ja ez dugu aktualizatzen berriak eta orain erabiltzen da gehiago Facebook bertean. Eta zabaltzeko batez ere WhatsAppen bidez. WhatsAppen bidez. Nola lagundu dezake teknologia berriek eta adimen artifiziala abesbatzaren emanaldiak hobeto dokumentatzen eta zabaltzen publiko zabalago bati? Hombre, grabatzen dira, hau da gure grabador ofiziala, baditu bere telefono eta oso ongi grabatzen du, eta gero tratatzen du ez, etxean egiten du moztu eta hori, eta grabaketak egiten ditu, eta gero zizirikatzen du igual YouTubeen, eta YouTubeen bidez ikusten dugu, eta ikasteko eta jakiteko nola egin dugun kontzertua, eta hori oso baliogarria da. Eta, baloratzen da, kriston lana da, gainera. Eta azkenik, zer erronka eta aukerak aurreikusten ditu abesbatzak teknologia berrien eta adimen artifizialaren erabileran etorkizunean? Bueno, ikusi behar. Agertzen gauzak berriak agertzen diren arabera, pues bueno, erabiltzen ditugu. Adibidez, WhatsApp, gure lehenengo garaian ez egoen, erabiltzen dugu. Lehen korreo zen, bai. Agertzen diren arabera, pues, bueno, azten gara erabiltzen. Adaptazioa. Hori da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.